Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon ikusentzule eta ongetorri maiatzaren 23ko saio berri honetara. Asteazkena da eta zer daukagu gaur, alde batetik Iruin herriko hotxetan, uztailera arte Zitadelako bolborategian Memorias de Aldi izenburua duen erakusketa ikusgai egongo da eta gaur erakusketa horretaz gozatzeko aukera ere izango duzue gurekin, gure erreportaiarekin. Ondoren gaur elkarrizketa bat izango dugu. Maiatzaren 25ean, ostiralarekin aste honetan, Atarrabiako kulturetxean herritik hazia antzezlana euskeraz izango dena, ikusteko aukera ere izango duzue eta gaur Mikel Taberna etorriko da, lanaren idazlea. Eta ondoren bukatzeko gaur musika on izango dugu. Zibikanen udaberriko musika zikloaren barne, Jose Jamesi tributua egin zitzaion jazz kontzertu batekin. Noren eskutik? Goi mailako musika eskolako ikasleriaren eskutik. Orain, has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaurko lehenengo efemeridea 1578 urtean gertatu zen. Herbeheretako eskualdeek Espainiaren esku independentzia lortu zuten. 2010 urtean, gaur bezalako egun batean, Estatu Batuetako Lost telesailaren azkenengo kapitulua mundu osoan aldi berean emititu zen. Zergatik? Historiako sail garrantzitsuenetako bat edo arrakastatsuenetako bat izan zelako. Hauek dira maiatzaren 23ak utzi dizkigun titularrak. Etxe bizitzen zahar berritzea 159 igo da aurten lehen hiruhilekoan. Lege eta fiskalitate erreformen ondoren. Urte hasieratik 7,5 milioi inbertitu dira estatuaren laguntzarekin bateragarriak diren diru laguntzetan. Iruinean, Alde Zaharrean, San Francisco eskolako jolastokia estaltzen hasiko dira udan. Idazkariaren txostenaren arabera, Eginok oposizio batzuetako galdetegia filtratu izana falta arina da. Txupinazoa jaurtitzeko hautagaitzak aurkezteko epea bukatu egin da. Orain, prozeduraren bigarren faserako ekainaren 7tik 23ra aukera izango dute herritarrek. Hor aukeratzeko nor izango den. Leranontzen, Ezkabako 2 iheslarien gorpuzkiak hobitik atera dituzte. Aste honetan alde egite handi eta odoltsu horren 80. urtemuga bete eginda. Gobernuak suhiltzaileen 17 plaza hornitzeko oposizio deialdia egin du. Probak irailean hasiko dira eta izena emateko epea ekainaren 20an itxiko da. Gaur arratsaldean Zitadelan pizpirinaren goiz osasungarriak saioak hasiera emango dio euskarazko haur programazioari maiatz eta ekaineko asteazkenetan gauzatuko dena. Datorren astelehenean, Guarteko Zubiarte Euskaltegiko ikastaroetan izena emateko edo inskribatzeko epea irekiko da. Eskaintza zabala da eta ordutegi ezberdinak aurkitu daitezke. Baita autoikaskuntza saioak ere. Egunkarietako azalak ikusteko unea. Goazen Diario de Navarrarekin. Goian lerroburu nagusian, UPNek Rajoyekin 80 milioi euro itundu ditu Volkswageneko 800 veteranoei aurretiko erretiratzea emateko. Azaleko argazkian, Eduardo Zaplana politikari ohia agertzen da, Guardia Zibilaren kotxe batetan. Izenburua hurrengoa da. Zaplanak 10 milioi inguru lortu zituen eroskeria eginez. Diario de Notiziasekin jarraituko dugu. Hurrengo lerroburu nagusia ipini dute. Zaplana ministro ohia atxilotuta diruaren zuriketa bidegabeko erabiltzea eta sobornatzea direla eta.
Beherago azaleko irudian, atzo izandako Nafarroako epaile eta fiskalen prentsa aurrekoa erakusten da. Azpian titular hau dago: babes historikoa, independentzia eta baliabide gehiagoren aldeko greba judizialari. Euskal hedabideekin hasi baino lehen, Gara egunkaria ikusiko dugu. Azalaren erdialdean lerroburu hau nabarmentzen da. Alemaniako auzitegiak Puigdemonten kontrako frogarik ikusi gabe jarraitzen du. Azaleko irudian Zaplana Rajoyrekin agertzen da eta eskuinean izenburu hau irakurri daiteke. Zaplana ustelkeriagatik atxilotutako PP-ko goi kargu eta ministroen zerrendara gehitzen da. Orain bai, Euskal Komunikabideen txanda, goazen Berri egunkariarekin. Goian, lerroburu nagusian, gizarte laguntzetan iruzurrik ia ez du antzeman Bizkaiko diputazioak. Beherago azaleko argazkia agertzen da, txikiari zer neurri eman izenburupean. Eta bekaldean gainontzeko berriak. Arian atalean, Eusko Ikaskuntzak mende aurreneko ekitaldi sorta aurkeztu du. Alboan eskuinean PPren aurrekontuen atal batzuk onartu ditu Euskal Alderdi Jeltzaleak erabakia argitu gabe. Alboan eskuinean jarraituz, Puigdemonti matxinada delitua egoztea baztertu du Alemaniako epailea. Kirolari dagokionez, Amanda Espratek irabazi du emakumeen bira erakustaldia emanda. Eta amaitzeko bizigiro atalean, nola leundu hiriak zaharrei. Egunero bezala Euskal Herria Irratiko webgunearekin bukatuko dugu. Iruñeko Alde Zaharreko San Francisco eskolako jolastokia estaltzen hasiko dira udan. Ondoan eskuinean gaur memoria historikoaren bertso saioan Soto, Kolina, Majuelo, Alkaitza eta bar. Beherago ezkerrean lurralde oreka ziurtatzea izanen da tokiko mapa berriaren xedea. Eta azkenengo berria eskuinean, Euskal Herria Irratia gaur parlamentutik. Paso emango diogu aste honetako agendari. Gaur eta maiatzaren 29 arte Nafarroako parlamentuan lur azpitik lur azaleratuz erakusketa ikusgai egongo da. Sarrera librea da eta Ezkabako presondegiaren ingurukoa da. Gaur eta maiatzaren 31 arte, 125 urte gamazadatik izenburua duen erakusketa Nafarroako artxibategi nagusian ikusteko aukera izango da. Sarrera librea da. Gaur arratsaldeko 6:30 Zitadelan umeentzako ikuskizuna euskeraz, Pizpirinaren goiz osasungarriak izenburuarekin sarrera librea da. Gaur ordu erdi geroago arratsaldeko 7:00 Katakraken liburu aurkezpen bat euskeraz, Maite Mutuberriaren Loia. Hemen elkarrizketa izan genuen liburuaren ingurukoa, eta gaur autorea hor izango duzue, ilustratzailea dena ere, izan ere liburua liburu ilustratua da eta sarrera librea da. Bihar arratsaldeko 6:00 San Francisco liburutegian umeentzako jarduera bat euskeraz, ipuin kontalaria Kamishibai erabiliz. Doakoa. Bihar arratsaldeko 7:00 Burlatako Uranga jauregian hitzaldia gazteleraz Mario Zapataren eskutik. Migración, diversidad y minorización lingüística. ¿Cuál es el sitio de los idiomas de los migrantes y del euskera? Sarrera librea da. Bihar arratsaldeko 7:00 Planetarioan hitzaldi bat gazteleraz. Los fugados del fuerte de Ezkaba. Sarrera librea da. Izan ere, atzo maiatzaren 22an Ezkabako presondegitik izandako ihesaldi erraldoi horren 80. urtemuga bete zen. Beraz, hortxe daukazue horri buruz gehiago jakiteko aukera bikaina. Bihar ere arratsaldeko 8:30 kantu eta hitza euskarazko musika kontzertu zikloa jarraitu egingo du eta bihar Don Inorrezen txanda izango da. Sarrera doakoa da, baina gonbidapena behar da. Horretarako, han bertan ordu bat lehenago 7:30 aurrera doainik eskuratu daiteke.
Zerua tarteka lainotxo egongo da goizean erdi mailako lainoekin eta goi lainoekin, arratsalde gau partean bero lainoekin. Arratsalde gau partean zaparrada trumoitsuak bota ditzake. Ekialdeko haizea ibiliko da, temperatura maximak gutxi igoko dira. Ostegunean zerua lainotxu egongo da bero lainoekin, noizbenka zaparrada trumoitsuak bota ditzake. Ekialdeko edo ekialdeko haizea ibiliko da, temperatura gutxi edo nahiko igoko da. Albisteak ezagutzeko unea iritsi da. Hasteko Galarko zendea. Maiatza eta ekainean Galarko zendean izango diren jarduerak eta ekintzak edo ekitaldiak udalaren webgunean ikusgai daude. Eskaintza zabala da. Irakurketa kluba, marrazketa ikastaroa, euskararen eguna edota txirrindula lasterketa, besteak beste. Maiatzaren 26an larunbatarekin, aste honetan irteera egingo da Ezkirotzeko kontzeju etxetik eta zendeako herri guztietatik Erreniega eta Biurrun bisitatuz besteak beste. Mikel Urizen oroimenean egingo da. Ekainaren 1 eta 2an Galarko zendearen eguna ospatuko da eta egitaragua edo programa udalaren webgunean zintzilikatu da. Anitza da, gustu eta adin guztiei zuzenduta baitago. Udalak bizitza kalitatea hobetzeko, garatzeko eta babesteko ere proiektuak, ekimenak eta ekintzak diruz laguntzeko deialdia zabaldu du. Eskaerak ekainaren 20ra arte bidali edo igorri daitezke. Nazioarteko kooperaziorako sentsibilizazio eta hezkuntza programak Galarko zendean gauzatzeko diru laguntzak ere edo subentzioak eskaintzen dira. Eskaerak ekainaren 20ra arte aurkeztu daitezke. Eta Galarko zendearekin bukatuz, Etxaurira pasako gara. Maiatzaren 27an, arratsaldeko 7etan, Orkoiengo hiri zentruan antzerki tailerra egingo da. Informazio gehiagorako udalarekin harremanetan jarri. Bestalde, ekainaren 10ean Etxauribarko lehendabiziko gereziaren feria ospatuko da. Nekazari elikagaien azoka izanen da eta gereziez gain bertako produktuak izanen dira salgai. Zozketak, jarduera eta ekitaldi ezberdinak egongo dira goiz osoan zehar. Gainera, gereziz egindako pintxoak eskainiko dira herriko tabernetan eta postre lehiaketa edo txapelketa egingo da. Iruin herriko albisteak bukatuko ditugu Iruñeko berriak ikusiz. 1352 pertsona Iruñeko udalak deitutako aldi baterako administrari ofizialak izateko hautaketa prozesura apuntatu dira. Azterketa irailearen 8an egingo da Nupen eta test modukoa izanen da. Udaleko langile komisioak elikagaien bilketa bat sustatu du maiatzaren 24erako, ostegunarekin, bihar. Ekintza laguntzera lagundu dezagun izenburua duen proiektuaren baitan antolatu da. Udaleko langileei zuzenduta dago eta beharrezkoa duten familiei doako menu osoak eskaintzeko egingo da. Iruñearekin jarraituz, gaur Sanferminetako txupinazoa jaurtitzeko hautagaitzak aukeratzeko azkenengo eguna izan da. Prozesuaren bigarren fasea ekainaren 7tik 21era bitarte egingo da eta herritarren txanda izango da orduan. Medialuna parkeko igogailua itxita mantenduko da datorren astean maiatzaren 28tik astelehenarekin hasita mantenimendu lanak egiteko. Komunikatzaile ona telefonoz bezeroak lortzeko gaitasuna izatea beharrezkoa da. Ingelera maila ona izan behar du eta ezagutzak alemana eta frantses hizkuntzetan.
Lanaldi osorako kontratua eskaintzen zaio, interesatua bidali kurrikulunak abildua irumol.com helbidera. Jatetxe catering enpresa batek jende aurrean aritzeko langilea behar du, eskaera jaso, kudeatu, ematea eta informatizazio lanak. Interesatua bidali kurrikulunak hostelerias selekzion zazpi abildua gmail.com helbidera. Eraikuntza enpresa batek delineatzaile proiektu gilea behar du, proiektuen dokumentazio teknikoen kudeaketa, diseinua, kalkuloak, analisiak eta errealizazio lanetarako. 3 urteko esperientzia beharrezkoa da, ingeniaritza teknikari beharrezkoa da. Interesatuak bidali kurrikulunak rrhhoffers@gmail.com helbidera. Soldatzailea behar da, 3 ofizialeko titulazioarekin, soldeatzen lanak, zerra, radialak, taladro erabiltzen dakiena. Lanaldi osorako kontratua eskaintzen zaio, interesatua bidali kurrikulunak rrhhpamplona@ananda.com. Saltzailea behar da, ilapaindegi produktuak saltzeko gaitasuna duen persona, ilapaindegi kasketak izatea beharrezkoa da, trato eskaintzen zaio. Goizeko 9:00tik 6:00 lan egiteko, interesatua bidali kurrikulunak rrhh@absoluk.com helbidera. Elektrizitate mekanika soldatzailea, hidraulika eta pneumatikaz dakien langilea behar da, 6 hilabeterako baina kontratua luzatzeko aukerarekin. Lanaldi osoan 2 txandatan astelehenetik igandera. Soldata gordina urtean 19.556 euro. Lanposturen tokia Arazuri Orkoien. Kurrikuluna bidali Patricia Vialle abildua navarpluma.com helbidera. Autofabrikazio enpresa batek edukiera handiko prensa automatikoan eta eskuz lan egiteko persona bat behar du. Lanaldi osoan 3 txandetan, astean 40 ordu. Soldata gordina hilean 1008 lanpostuaren tokia Iruña. Kurrikuluna bidali Iruna Empleo abildua irunaempleo.com helbidera. Kontu hartzailea behar da Berriobeitiko udalean, lanaldi osorako hasieran 3 hilabeterako baina 6 hilabete arte luzatu daitekena. Informazioa webikoitza berrioplano.es helbidean. Kalitate eta plan arriskuen teknikaria behar da Iruñan, kurrikulunak bidali ainoa.zazpe.belasko abildua navarra.es helbidera. Fitness entrenatzailea behar da Iruñan lan egiteko goizez eta arratsaldez egunean 6 ordu. Kurrik markapsara abildua gmail.com helbidera. Garraiolaria banatzailea behar da Iruñerrian, kurrikuluna bidali info abildua pamplopan.es helbidera. Menpekotasun kotxeko eta ibilgailu egokituak gidatzeko langile bat behar da Ansoaingo eguneko zentro batean, astean 30 ordu. Hilabetean 816 euroko soldata gordina. Kurrikuluna bidali rrhh@ademna.es helbidera. Xaloa telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu bidali mezua lanpolsa.xaloa@gmail.com helbidera. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goi mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala. Menditxuri, Don Esteve.